duzu esaten dira. Ari zuen interakzian, hemen! Zareko atzian, olatu da! Gura eta lehen labor minutak pasatu dira partaide. Galesi! I'm on that. Arratsaldeon, hementxe Zumaiako Itzurun hondartzatikan Euskal Herriko bigarren proba ospatzen ari gara. Olatu izugarriak egoizia, 2 metroko olatuak eta kondizio paregabeak bodyboard txapelketa batentzat. Jarraian, finalekin utziko zaituztegu, aber gustoko dituzuen. Aurrera! Eskerrak eman ikusten ondar dele guztiei da eskerrik asko gane.